kontzertu pila bat dauzkazu. Zenbatzaile zehaztu gabeak eta komunztadura. Kaixo, zer moduz? Informazioa ematean, kopurua edo intentsitatea zehaztuko duzu gaur. Begira, gozoki pila bat erosi ditut beheko dendan. Garai batean gozoki mordoa jaten nuen, baina orain asko neurtzen dut jaten dudan azukrea. Litxarreria batzuk jaten ditut, baina lehen baino gutxiago. Zuri ere gustatzen zaizkizu? Orain ikusiko duzun bideo pasartean, Olaia Intziarteri kantu bat abesteko eskatu dio Olaia kazetariak. Gitarra ekarri duzu, Olaia. Grabatuko dugu abesti bat? Jakina, oso gustura. Abestuko duzu B klasekoa pila bat gustatzen zait. Primeran. Hau da, luxua. Zuzeneko kontzertua gainera. Gaur, pila bat eta mordo bat zenbatzaileetan jarriko dugu arreta. Eta zenbatzaileekin aditza singularrean edo pluralean jarri behar den ere ikusiko dugu. Pila bat eta mordo bat moldeek ugaritasuna adierazten dute. Askoren parekoak dira, baina balio enfatikoa dute. Biak normalean izenaren atzean jartzen dira, eta izen hori mugagabean deklinatzen da. Beraz, izango dugu izena mugagabean eta zenbatzailea. Ikus adibide hauek. Jende pila bat joango da Olaiaren kontzertura. Eta disko mordo bat erosi dugu azokan. Askotan, pila eta mordo A artikuluarekin ere erabiltzen dira. Beraz, izango dugu izena mugagabean, gehi zenbatzailea, gehi A artikulua. Ikusi adibide hauek. Lagunek arazo piloa izan dute abeslariaren sinadura lortzeko. Edo berri txarrak taldearen abesti mordoa entzun dut gaur goizean. Baina zenbatzaileak erabiltzen ditugunean nola jarri behar dugu aditza. Singularrean ala pluralean. Zenbatzaile zehaztu gabe hauek pila bat eta mordo bat erabiltzen ditugunean, aditza singularrean edo pluralean jarri aldugu, bietara. Adibidez, gauza pila bat egin dut gaur goizean eta nekatuta nago esan aldugu, edo gauza pila bat egin ditut gaur goizean eta nekatuta nago. Batzuk eta pixka bat zenbatzaile zehaztu gabeekin ez da gauza bera gertatzen, salbuespenak dira. Batzuk zenbatzailea erabiltzen denean, aditza beti pluralean jarri behar da. Adibidez, musika tresna batzuk asko gustatzen zaizkit. Adibidez, biolina eta gitarra. Musikariari partitura batzuk lurrera erori zaizkio. Pixka bat zenbatzailearekin aldiz singularra erabiliko dugu. Gero, musika. Pixka bat entzungo dut. Adierazi zein den esaldi zuzena. Jendea pila bat joango da Olaiaren kontzertura. Ala, jende pila bat joango da Olaiaren kontzertura. Jende pila bat joango da Olaiaren kontzertura. Disko mordo bat erosi dugu azokan. Ala, disko mordoa erosi dugu azokan. Biak dira zuzenak. Nola jarriko dugu aditza? Singularrean ala pluralean? Gauza pila bat egin dut gaur goizean, eta nekatuta nago. Ala, gauza pila bat egin ditut gaur goizean, eta nekatuta nago. Biak dira zuzenak. Jarri aditz egokia. Musikariari partitura batzuk lurrera erori, zaizkio kontzertuan. Gero, musika pixka bat entzungo dut.
Zenbatzaile zehaztu gabeak. Pila bat eta mordo bat. Zenbatzaile zehaztu gabeak. Batzuk eta pixka bat. Agur eta ondo izan!